Gaur bildu gara hainbat erakunde, CGT, FSU, Solidaire eta LAB. Eta LABek asko lan egin du antolatzeko eta bermatzeko mugimendu hori. Sanitario eta soziala sektorea aipatzeko eta bere lan baldintzak pixkat salatzeko eta bere egoera ere salatzeko. Azken urte hauetako politikoak gero eta okerrago dira sektore guzti hori eta naiz eta hain garrantzitsua izan gizarte osorako edozein momentua bizitzan, baldintzak okertzen dira lankarga handitzen den bitartean. Orduan bildu gara Baionako Departamentuko Kontseiluan, gero mugitu gara liceo batera eta bukatzeko ospitala pixkat ere zutabe zerbitzu publikoen zutabeak ere simbolizatzeko, zen azkenean arazo berdinak ditugu 3 zutabe hauetan. Guk baloratzen dugu eta defenditzen dugu osasun eta mediku sozialeko zerbitzu publiko unibertsitala eta kalitate onazkoa guztientzako eta horretarako bildu gara gaur. Kapitalismoaren kontra!